Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, ekuazio linealen sistemak eta ordezkapen metodoa ikusiko dugu. Lehenik eta behin, jakin behar dugu ekuazio linealen sistema bat deituko diogu bi ekuazioen arteko soluzioa lortu nahi dugunean. Kasu honetan, hau ekuazio lineal bat emanda eta hau beste ekuazio bat emanda, bere soluzio aurkitu nahi dugunean, ekuazio sistema bat osatzen dute. Grafikoki errazago ikusten da. Kasu honetan, demagun hau gure lehenengo ekuazioa dela, eta hau gure bigarren ekuazioa dela. Lortuko dugun soluzioa, kasu honetan, bi ekuazioen arteko epaketa puntua izango da. Kasu honetan, isa eta i soluzio bat izango du soluzio lineal hau. Ekuazio linealen sistema lineala dela esango dugu, sistema osatzen duten ekuazioak linealak direnean. Ekuazio linealak ebazteko hiru metodo ditugu, ordezkapen metodoa, berdinketa metodoa eta laburtze metodoa. Kasu honetan, ordezkapen metodoarekin ariketa bat ebatziko dugu eta ikusiko dugu nola egiten den. Ikusten dugunez, bi ekuazio ditugu eta bi ekuazioen arteko soluzioa lortuko dugu. Horretarako, metodo honetan zer egin behar da? Kasu honetan, ekuazio batetik guk aukeratuko dugunatik ezezagun bat bakanduko dugu eta behin bakanduta beste ekuazioan, aukeratu ez dugun beste ekuazioan sartuko dugu. Eta ondorioz, ezezagun baten emaitza lortuko dugu. Ikus dezagun. Metodo hau egiteko errezena izaten da, koefiziente bat duten ezezagunak hartzea. Kasu honetan hemen daukagu isa, bat koefizientea duela orduan izango da aukeratuko duguna. Edozein aukeratu aldugu, baina kalkulu gutxiago egiteko koefiziente bat duen ezezaguna aukeratzen badugu, errazago eta azkarrago egingo dugu. Orduan, esan dugunez, bakanduko dugu isa, orduan egingo dugu isa, eta bestaldera pasatuko dugu bi, positibo, negatibo. Ondorioz, isaren balio bat lortu dugu. Zer egingo dugu? Kasu honetan, lehenengo ekuazioan sartuko dugu. Horretarako jarriko dugu lehenengo ekuazioa dela, eta hemen jarriko dugu lehenengo ekuazioa. Hiru isa ken bosti berdin bat. Orduan, hemen isaren balioa sartzen dugu. Hiru bider, 15 ken bi i. Ken bosti berdin bat. 45 minus 6 i eta minus bosti. Hau, zenbakiak alde batera eta ezezagunak bestaldera pasatzen baditugu, horrela geratuko zaigu, 45 ken bat, 44 eta minus 6 bestaldera positibo eta minus 5 bestaldera positibo, 11. Ondorioz, iren balioa 44 zati 11 izango da. Kasu honetan, 4. Hau da, iren balioa lortu dugu. Orain, zer egingo dugu x-ren balioa lortzeko? Ikusi dugunez, hemen isa iren menpe dago. Orduan, ekuazio hau, bigarren ekuazio hau, isa bakandu dugunean, hemen sartuko dugu iren balioa. Errealitatean berdin du zein ekuazioan sartu iren balioa, isaren balio berdina lortuko dugulako. Baina, errazagoa da hemen bakantza, azkarrago lortzeko emaitza. Ondorioz, jarriko dugu hemen lehenengo ekuazioan, isa izango dela. 15 ken bi bider, kasu honetan i, 4. Ondorioz, isa izango da 15 ken 8, 7. Eta horrela ebatziko litzateke ordezkapen metodoarekin ekuazio sistema. Hau izan da guztia, gogoratu, web orrian eta sare sozialetan jarraitu jakindun.